Suomen kielellä. Sí, scusare. Sí, eso sí. Bueno, francesa en castellano. Bueno, verres con la España, begira. Se m'appelle Sheila. Et toi? Comment tu t'appelles? Ah oui. Mais tu parles bien? Algeria. Ah. Good, good. Bai, zer den? Ez du. Baina, egin etxipa aldatu, edo ez da. Galdera magikoa bera zenbat hizkuntza hitz egiten. Bai, horretan nazia. Bai, sei ongi, eta zazpigarrena ikasten. Ai, ze galdetu dira Ba ez, Finlandian daude. Nik mutilagunarekin bizi naiz, baina nire familia, nire anaiek eta anaie umek eta ama eta aita guztiak Finlandian daude. Baina hemen egon dira, lau, bost edo sei aldiz ere, eta asko gustatu zaie. Eta asko gustatzen zaia janaria eta hondartza. Bai? Noizbait egon zara izosteko batean, Finlandiako... Behin egon nintzen bai, ezke handi parradan egiten ez dituzte eta nolakoak dira edo osasko egiteko batua edo... Ez du opezen, azken finean izotza hotza aizlatzen du ere, bai, oserotik igluetan initek ere ez daukate hotik. Baina, klaro, euki behar duzu animalien larruak lo egiteko eta horrela. Eta nik hemen daukat lagun bat, UPV Unibertsitatean lan egiten duena, txente eta bera egon da Finlandian, amarra nabi alpillo, eta beti guten da, ipar neguan, Laponiara, eta beti guten da horrelako hotel batera. Beti. Oea, dizutzezkoa. Bai, dana. Zer gaiez? Esango izokina. Arabia, matela ere bai.